Bueno, funtzio hau deribatzeko, argi izan behar dugu lehenengo eta behin, zein da arkosenoaren deribatua. Horregaitik jarri dizuet hemen eskina honetan formula, bai? Kontua da, x izan beharrean, x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat daukagula. Orduan gero, deribatua egin eta gero, biderkatu beharko dugu barruko funtzioen deribatuagatik, bale? Bueno, orduan, orain jarraituko dugu garatzen eta egingo duguna izango da, hemen daukaguna simplifikatuko dugu eta gero beste alde batetik ere hau banandu egingo dugu, bale? Utziko dugu x gehi bat berbi zati x-ken bat berbi. Bueno, ikusiko dugu zue orain. Joango gara pausos pauso, dana ondo ulertuta geratu daiten, bale? Orduan, izango litzateke batken, goian x gehi bat berbi eta behan x-ken bat berbi. Bale. Bider, eta orain, goian daukagu x-ken bat, ken x, ken bat, eta behan x-ken bat berbi. Orduan, ikusten dozue x-ak badoazela, eta orduan, orain egingo duguna izango da hemen jarriko dugu minus bi, eta gero hemen egingo dugu mkatea. Mkatea izango litzateke x-ken bat berbi. Vale? Orduan, jarraitzen dugu, eta orduan, hemen izango dugu, esan dugu mkatea egingo dugula, orduan dana zatiki berdinaren barruan geratzen da, eta izango dugu x-ken bat berbi, bider, x gehi bat berbi. Bider, eta orain minus bi, zati x-ken bat berbi. Bueno, orain urrengo pausua da hau errotik ateratzea, bai? Hau errotik atera daiteke berbi dagoelako eginda, orduan geratuko litzaiguke. Bat zati, errotik ateratzen dugu, orduan geratzen da x-ken bat, baina zenbakitzailea ezin da errotik atera, eta zenbakitzailean izango duguna da x-ken bat berbi, ken x gehi bat berbi. Bider, minus bi zati x-ken bat berbi. Esan dugun bezala, hemengo izendatzaile hau errotik atera dugu. Orduan begira, orain egin dezakeguna da, honek biak simplifikatu. Orduan, urrengo pausuan, idatziko dugu barriro, baina ja, dana zatiki berdinaren barruan sartuko dugu. Eta honek, hemen ditugun biderketa edo, berreketa hauek garatuko ditugu. Orduan, geratuko zaigu. Goian, minus bi. Eta behan, x-ken bat, hau aurrera pasatu dut. Bider, eta orain, erroa, x berbi gehi bat, ken bi x. Ken, x berbi gehi bat, gehi bi x. Justo sartu da hor. Bueno, jarraitzen dugu. Orain egingo duguna izango da, parentesi hauek kentzearen, minusa honek aldatuko dio ikurra barruan dagoen guztiari, bale? Orduan, jarraitzen dugu, eta geratzen zaigu zenbakitzailean minus bi, eta izendatzailean x-ken bat bider. X berbi gehi bat, ken bi x, ken x berbi, ken bat, ken bi x. Bueno. Orduan, begira, x berbi eta ken x berbi badoaz. Plus bat eta minus bat ere badoaz. Orduan, geratzen zaigu. Minus bi, zati, x-ken bat, bider, erro, minus lau x. Bueno, orduan, orain, atera dezakegu, lau hori atera dezakegu errotik, ezta? Orduan, izango litzateke minus bi, zati, x-ken bat, bider, bi, erro, minus x. Lau hori atera dugulako. Eta orain, egin dezakeguna da, bi eta bi hauek simplifikatu. Simplifikatu daikeguz dana biderkatzen edo zatitzen dagoelako, bestela ezingo litzateke egin. Momentu bat, zuriz egingo dut. Orduan geratzen zaigu minus bat zati, x-ken bat, bider, erro minus x. Eta orain bai bukatu dugu. Azkenik.